Zenbat produktu ekarriak hor? Nundik ekarriak hori dana? Bueno, herribera bili geha, baina, bueno, guain esango igunek herrigora zer dan, eta nundik atea dan hau dana. Bai, bueno, hau da, Gabonetan egiten dugun kanpainan eskentzen ditugun produktuak dira. Vale. 3 saskitan banatuta. Bueno, azkenan da, saski beltz bat, historikoki hasiera-hasieratik daukagun saskia da guretzat. Gero, saski berde bat, eskentzen dugu ere bai, produktu ekologikoekin, dena dira produktu ekologikoak. Eta hori, 60 urtean saltzen dugu. Eta gero, beste saski bat, pizkatxo bat atera genuen, Gabon itxurakin, Gabon bezperatan banatzen direnez eta, atera genuen, patxaranakin, kabakin, eta beste... Eta denak, eta produktu guztiak, eskentzak guztia, guk deitzen diogun, ager zonaldekoa. Ager zonaldekoa? Bai. Ze zonataz egaituk egiten hau? Ager deitzen diogu, bere momentuan, bere sasoian, erromatarrek deitzen zioten ager baskonum, da, lautada euskalduna edo. Vale. Eta, pizkatxo bat, esaten dugu, Zangotzatik eta Bianara, eta gero, Tafaiatik eta Tuterarainoko zonalde guztia. Vale, osea, herriberako historio hori, eta herribera eta gero, herrigora. Zer dek herrigora hori, zehazki? Da zonalde honetako tokiko lehengaiak eta ekoizleak eta nekazaritza da sustatzeko proiektu bat, eta hein berean, zonalde berberean, euskera sustatzeko proiektu ere bai. Bale, gainaz, ze biharra da honan beitikan, Naparroa bekaldean, euskara indarra emateko, ez da? Justo zonalde honetan, gaizki izendatutako zonalde ez euskalduna deitzen diote, ezta, administraziotik eta, deno dakigu, erromatarrak ere esaten zioten bezala ager baskonum, badela zonalde euskalduna historikoki, eta jente asko eta euskaltzele asko bizi dira, eta, pizkatxo bat hori da, euskara ofiziala ez denean, zailtasunak dira, milaka, euskaraz ikasteko, euskaraz bizitzeko, eta, egunerokotasunean, euskara erabiltzeko, hainbat zailtasun. Eta gero, hein berean, azken boladan eta, ikusten duguna da, zelan, globalizazioa dela eta ez dela eta, tokiko lehengaiak eta, pixuak galtzen joan dira. Eta, honekin, nahi diogu, Euskal Herriko plazara atara produktuak ezagutzera eman, eta bide batez, bertako elikagaiak eta sustatu, eta hori da. Osea, horiek herrigorak iteiken da, no? Lan eharra dakazue orduan, ez da? Nola ziak, zemat urte zuazte honekin, eta... Zazpi bat urte doa, lehen da biziko kampaina egin nuna. Guzti hori nola egiten dugu, ez da? Azkenean da, batez ere, azkenengo urteetan eta izan da, kampaina bidez. Ez da, kampaina esaten dugu, dago, epealdi bat eskaerak egiteko, eta eskaerak horiek egindakoan, gero, banaketak egiten dira, eta, eskaerak egiteko aukera dago, Euskal Herriko eskualde guztietan. Eta horren da, kanpainaren bitartez, saskiak eskatu eta saskiak banatzearen bitartez, egiten duguna da, balikagaiak sustatu, ezagutzera eman, eta saski bakoitzaren 125 da, zuzenean, salneurriaren 125 zuzenean, euskera sustatzeko erabiltzen den dirua. Ostras, ona, Iker, ona, eta adibidez, hau dana, zuek hasi zate, hiriburutatu zitzaizun, ozein hasi garen tinglago hau danakin. Bizkanaka, hasiera baten, bain zan Tuterako ikastolantzako kanpainatxo baten zan, oran xume-xumea, eta ikusi zan, aukera, kalitatezko produktua dira, eta badagoela nahi bat euskera sustatzeko, inzan bere momentuan kanpainatxo bat, eta gero, aldekotasun hori baliatuz, proiektua bera jaio zan, eta, lehen da biziko urtetan izan zen, toki bakoitzean, eskualde bakoitzean, auzo bakoitzean, kanpaina egiten lagunduko digun jentearen bila ibili ginen, eta oso harrera ona leku guztietan, eta, heldu da puntua, badaukaguna, ia 300 voluntario, toki guztietan, kanpaina egiten ari direnak, eta, voluntario hauei esker, posible da, Euskal Herriko ia txoko guztietara saskiak eramatea, eta hortik, batzen den saski kopuruan arabera, urtero, azkeneko kanpainetan, 14.000 saski edo banatu dira, eta 175.000 euro edo zuzenean bideratzen dira
zonaldean euskera sustatzeko hainbat proiektutara. Bikain, eta hemen jendiei bultzada batiteko, nun dakae jende horrek laguntzeko, nun eskaini behar dira laguntza horiek, zuei lagundu alizateko. Bueno, laguntzako azkenean, lehenengo bat gurekin kontaktuan jartzeko, errigora.eus webgunean. Vale. Eta, han badago, kontaktatzeko aukera badago. Eta gero bideratuko du, baina, azkenean da, toki bakoitzean, euskalgintzako euskara elkarteak izaten dira asko, kontsumo elkarteak laguntzen digute asko ere bai, gure bide lagunak direnak dira Ager zonalde honetan, azkenean euskalgintzako 3 eragile nagusi dira, ikastolen elkartea, AEK euskaltegiak, eta D ereduaren alde lan egiten duen sortzen elkartea. Eta horien bitartez, azkenean, ikastola guztiak, Euskal Herriko ikastola guztiak egiten dute kanpaina, AEKako euskaltegi guztiak egiten dute kanpaina, eta D ereduaren alde lan egiten duten ikastetxe askot ere bai. Orduan, edozein zonaldetan, esku bate bota nahi ezkero, edo gurekin zuzenean, edo tokiko kontsumo elkartetan galdetu, ikastoletan galdetu, euskaltegitan galdetu, eta, zeregina badago, eta... Zeregina errakazue, eta oso ondo gaina, ala gustatzen, eta hau guztia, zuek nuntzaudete kokatuta, Nafarro herriberan zaudete lurrei bueltak ematen, o aizeate hiriburutan jendia bilatzen, o nun ibiltze zate zuek, zehazki? Proiektu honen inguruan, bastakit zebat pertsona ongoaren mobilizatuta, baina 100 batzu bai. Bai, gero langileak, 7 langile gara, baina, komunitatea asko ere zabalagoa da. Esan dugun bezala, 100 voluntarioetaz gain, ikastoletako, euskaltegietako eta deruko ikastetxetako kontaktuak ere gure komunitateako kide dira. Ekoizleak, 25 ekoizleekin egiten dugulan. Ekoizle guztiak bai dira Ager zonaldekoak. Horiek ere azkenean, proiektuko kide dira eta bereek ere, borondazko lan asko egiten dute ere bai. Eta, azkenean, denetai, nun gaude, ekoizleak bai dira zonalde batekoak, baina proiektu bat bideratzen, zabaltzen eta guzti honi bultzada ematen, Euskal Herriko txoko guztietan dago jendia. Ze ona. Euskal Herritik kanpora bai iritsi zate pixkat? Ez. Vale. Batzuk katalan batzuk eta inoz deitu izan dabe, nire ezagutu zuen proiektua gupe antzeko zerbait egiteko, gero katalan hizkuntzarekin, da ez da ekizerta, valentziano batzuk, eta... Baina, hori da lagunen kontua da, ez... Vale, ados.